hitzaldiaren momentu aldu zaigu eta gurekin Enkar Etxezarra Andrea daukagu, Instituto Vasco de Administración Pública, IVAP, izan nahi du, eta herri arduralaritzaren euskal erakundetik dator, bera da bertako zuzendaria, eta gaur euskara administrazioan sustatzeko eta bultzatzeko plangintzetaz hitz egingo dugu. Hortaz, berari emango diogu hitza. Eskerrik asko, González. Bueno, zer modu zaudetez, arratsalde batean eta orlogoetan hasi entzuten, orain zela hitzalditxo bat, ez da bat ere erreza, da eskola ez da. Bueno, saiatuko naiz zenroiatzen asko eta harin edo egiten, bai? Agurtenek esan duenez, ni bapetin dator, eta segidan azalduko izueta putzu bat zer da, baina edozein kasutan nire hitzaldiak bi zati izango ditu. Lehenengo zatian, sarrera txiki bat ondoren, lehenengo zatian administrazio publikoetan euskararen erabilera normalizatzeko planetarako IVAPek eskaintzen dituen prestakuntza jardueren eta baliabideen panorama azalduko dizuet. Eta bigarren zatian, espero dut astirik izatea, bigarren zatian berriz, IVAPek bere erakundean martxan jarri duen erabilera plana azalduko dizuet. Hau da, lehen partearen aplikazio praktikoa gure erakundean, nire erakundean. Lehenengo zatiari heldu baino lehen ordea, hitzaldia dagokion testuinguruan kokatzeko nire erakundea zer den eta bere xede eta egiteko nagusia zeintzuk diren azalduko nahi dizuet labur bada ere. IVAP, gustan esan duenez, akronimoa Instituto Vasco de Administración Pública erakundeari dagokio. Euskaraz herri arduralaritzaren euskal erakundea, baina iaia inork ez du ezagutzen zera euskaraz, ez da? Eusko Jaurlaritzako momentu honetan, Eusko Jaurlaritzako justizia eta administrazio sailari atxikitako erakunde autonomo bagara. Beste modu batean esan da. Organikoki gu Jaurlaritzaren pean gaude, baina funtzionalki, lehen esan dudan moduan, Euskadiko administrazio guztien zerbitzura gaude, bai? Eta azteko kontatuko dizuet, IVAPen misioa da Euskadiko herri administrazioekin lankidetzan aritzea, herritarrei ematen dieten zerbitzua, eraginkorragoa, efizientagoa eta elebiduna izan dadin lortzeko. Eta lankidetza hau zerbitzu publikoaren balio komunetan oinarritzen da, honako hauen bidez gauzatzen dugu. Ze esparrutan mugitzen da IVAP? IVAP alde batetik bere eskumekoa da Euskadiko herri administrazioen zerbitzurako langileak hautatu, bai? Oposaketak eta entzun duzu inoiz, ez da? Bigarrena da Euskadiko herri administrazioetan diharduten langilei etengabeko prestakuntza eman. Prestakuntza planak administrazioetan eskaintzen diren prestakuntza planak. Hirugarren bada, administrazioan euskararen erabilera normalizatu dadin sustatu. Beste bada, itzulpen ofizialak egin eta lege eta administrazioko arloko euskarazko terminologia landu. Eta azkenik, hizkuntzari, legeari eta administrazioari buruzko aholkularitza eman eta arlo horietan ikertu. Aholkularitza eman normalean udal txikietan, eurek baliabide eta errekurtso gutxiago dituztenez, normalean beste batzuen gana jo behar dute aurrera eramateko euren eginkizunetan. Orduan, kontatuko dizuet, 2010an urterako 22,6 milioi euroko aurrekontua daukagu eta horietatik ehuneko 78, hau da 15 milioi euro baino gehiago hizkuntza normalkuntzarekin lotutako jarduetarako dira. Euskararekiko esparruari dagokionez esan behar da, IVAPen sorrera arautu zuen 83ko legean bertan fikatzen diren helburu nagusien artean agertzen direla honako hauek. Euskara administrazioan sarreraztea, hedatzea eta normalizatzea, baita administrazioko euskara finkatzea ere euskararen legeak araututakoa betez. Eta honen guztia zerikusi zuzena dauka gaurko hitzaldian kontatu nahi dizuedan lehen partearekin. Administrazio publikoetan euskararen erabilera normalizatzeko IVAPek egiten duen zerbitzuen eta baliabideen eskaintzarekin hain zuzen ere. 2006ko erdialdera aurreko hizkuntza politikarako sailburuordetzak Eusko Jaurlaritzako euskararen erabilera planei bultzada sendo bat eman nahi izan zien eta egiteko horretan IVAPi laguntzeko eskatu zion. IVAPek noski laguntzeko konpromisua hartu zuen hasieratik gure misioan dagoelako eta erabilera planetan eragile aktiboak izan behar genuelako ustean.
Erabilera planen testuinguruan 2006 eta 2007an Eusko Jaurlaritzako sailetan egoeraren eta beharren diagnosiak egiten hasi ziren eta horietan oinarrituta hasi ginen IBAPen, batez ere 2008tik aurrera zenbait zerbitzu eta produktu berri diseinatzen eta eskaintzen prestakuntza jarduerak eta hizkuntza baliabideak hain zuzen diagnosietan antzemandako behar horiei erantzun egokia eman ahal izateko. Pasaren urtean, gobernu aldaketaren ondoren, gobernu berriak hizkuntza politikarako arduradun berrien bitartez, erabilera planei segida emateko asmo eta borondatea agertu dute, eta bide horretan IBAPek ekarpena egiten jarraituko du dudarik gabe. Testuinguru honetan, nire hitzaldiaren lehen parteari ekinez, IBAPek eskaintzen dituen prestakuntza jarduera eta baliabideen panorama azaldu nahi dizuet ondorengo minutotan. Aurkeztuko dizkizuetan ikastaro eta baliabideen eskaintza honen parte bat bakarrik Eusko Jaurlaritzan egiten dugu gaurkoz, baina IBAPen asmoa da pizkana-pizkanaka zerbitzu hauek gainontzeko administrazioetara ere zabaltzea gure erakunderen posibilitateen neurri noski. Ari gara nolabait, azken aurreko bi urtetan ibili gara hainbat produktu eta zerbitzuen pilotoak edo edizio pilotoak egiten, eta behin jadana probatuta edo Jaurlaritzan, ailegatu da momentua hau ja zabaltzeko beste administrazio publiko guztiei, bai? Bale, hemen duzue, hor ez dakitia ikusten da, baina, bitxo gara bera, errepaso laburra egingo ditut zerbitzu eta produktu guzti hauei, bai? Hasiko naiz ohiko hizkuntza prestakuntzarekin. Ohiko hizkuntza prestakuntzaren barruan, lehenengo, bigarren, hirugarren eta laugarren hizkuntza eskakizuna egiaztatzeko euskara ikastaroak eskaintzen ditugu, aberen laguntzarekin. Zan papera jarri ditu gainen. Maila, modulo eta trikotasun desberdinetakoak, lanorduetako zein lanorduzkanpoak eta ikastaro presentzial zein autoikaskuntza bidezkoak eskaintzen ditugu. Ikastaro hauetan, administrazio publiko guztietako 5.000 ikasle, baino gehiago izatera iritsi gara, baina gaur egun 4.000 ikasle, 4.000 bat ikasle daukagu. Ikasle kopurua jaisten ari dira, azken urteotan grafikoan, hurrengo grafikoan ikus dezakezuen bezala. Hau normala da. Lehengo gunean ikusi genuen zelan adibidez Jaurlaritzan administrarien artean 40% ez eukaten ez da trienio bat ere. Horrek esan nahi du jende berria ari dela sartzen administrazioan ez eta karrerako funtzionariak ez izan, eta askok eta asko ja euskalduna dira edo euskara badakite. Berez, egunero klasetara juten direnak euskara ikasteko, gero euren hizkuntza eskakizuna gelditzeko, gero eta jende gitziago da, ezta? Eta hori ikusten duzue, zelan egiten du zera etxera hori, bai? Ikastaro hauen gogobetetze maila ezagutzeko IBAPek antolatzen dituen prestakuntza ekintza guztietan bezala, ikaslei galdetegia pasatzen diegu, eta gogobetetze indizeak nahiko altua dira taulan ikus daitekeen bezala. Hau ez da dinoz bat erreza, hemen ditugun ikasleek prestatzen dutena da euren hizkuntza eskakizuneko azterketak, eta badakigu zer dan egunero eskolara joatea, pentsatuz, bukaeran daukazula azterketa potente bat, eta gainditu behar duzula askotan, ja epezkanpo zaude, egiaztatzeko zure hizkuntza eskakizuna, eta dana dauka eragina ikastaroen zera gogobetetzearekin, ez da? Baina, ikusten duzuenez, altua da gogobetetze maila. Beste ikastaro mota, birziklatzeko ikastaroak. Badira, baina bere lanpostuetako hizkuntza eskakizuna aspaldi lortu eta denboraren joanean erabilizaren poderioz gaitasun maila galdu dutenak. Susmatutako behar horri erantzuteko birziklatzeko ikastaroak jarri ditugu martxan 2008ko urritik aurrera. Birziklatzeko ikastaroak administrazio orokorrean, administrazio orokorra da Eusko Jaurlaritza, bai? Erabilera planetan sartuta dauden langilei zuzentzen zaizkie bigarren eta hirugarren hizkuntza eskakizunerako eskaintzen dira momentuz. Ikastaro hauen bitartez, lanpostuko hizkuntza eskakizuna lortu edo berreskuratu daiteke. Eta hori da definizioz lanpostuan euskara lan egiteko behar den gaitasun maila. Maila hori beharrezkoa bada ere ez da beti nahikoa izaten.